Gabon, gaurkoan Euroeskualdeak 2021-2027 plan estrategikoa aurkeztu egin du. Akitania berria Euskadi Nafarro arteko lankidetza eta konpromisoa sustatzeko asmoz. Xedea Europako Batasunak trantzizio ekologikorako, digitalerako eta sozialerako ezarritako helburuak betetzea da. Horren arira, Iñigo Urkullu lehendakariak eta Euroeskualdeko txandakako presidentetza duenak eredu izateko nahia azaldu egin du. Urte igaru eta gero, mugaz gaindiko eremuan gizarte ongizatea, kohesioa, elkartasuna eta aniztasuna sustatzeko helburuei eusten diegu. Horrekin batera, Euroeskualdea tresna eraginkorra da lurraldea osatzen dugun erakunde, bazkide eta eragileen arteko lankidetza egituratzeko. Euroeskualdea aniztasunaren aldeko lankidetzaren adibidea da. Mugaz gaindiko gure realitatearen aktore ugari bizi gara. Aniztasuna eta lankidetza dira plan estrategiko berriaren bi oinarri garrantzitsu. Bestaldetik, Ana Otadui Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea izan dugu gaurkoan, gonbidatu nagusi gisa. 6 urte daramatza Otaduik karguan eta halako karguetan emakumeen presentzia zein egoera nolakoa den azaldu digu. Oin esango nizuke gizonezkoak, emakumezkoak baino gehiago direla, baina datu kuantitatiboaz aparte niri gustatzen jata datu kualitatiboetan begirada jartzea, ezta? Eta ni pentsatzen dut aurrera pausoak ematen ari gazela, bai kualitatiboetan eta baita kuantitatiboetan. Zenbakitara itzuliaz, gure parlamentua sortu zanean oindala 42 urte edo, okerrez banau emakumezkoak 5 edo ziran. Begira, urte hauetan asko hobetu da egoeria, ezta, eta ondinoko badakagu zer hobetzerik, baina gero kualitatiboi begiratu egiten badiegu, nik pentsatzen dut pizkanaka bagoia zela emakumeok beste leku batzu bebai betete. Bada gizarte gaiez, konstituzionalak legez kanpokotzat jo du bigarren alarma egoera ere. Pandemiari aurre egiteko Espainiako gobernuak bigarren alarma egoera ezarri zuen iazko urrian. Espainiako auzitegi konstituzionalak, baina ebatzi du legez kanpokoa izan zela erabaki hura. Hain justu Espainiako gobernuak alarma egoera 6 hilabete luzatzeko hartutako erabakia eta hura kudeatzeko autonomia erkidegoetan utzitako eskumenak jo ditu legez kontrakotzat. Ta lege auziak arira, Espainiako Auzitegi Nazionalak urriaren 4ko auto batean eskatu zion Guardia Zibilari 13 autziko auzipetuen atxiloketetan arituriko CNIko kideak identifika zitzala eta Guardia Zibilak Espainiako zerbitzu sekretuei eskatu zien hori beraz segidan. CNIk urriaren 7an eman zion erantzuna Guardia Zibilaren zuzendaritza nagusiari, ez eskoa. Defentsaren abokatuek egindako eskaera bat du abiapuntu Espainiako Auzitegi Nazionalak Guardia Zibilari egindako galderak izan ere, defentsak uste du erabat beharrezkoa dela CNIko kideek 13 auziko epaiketan testigu gisa deklaratzea. Eta hori gertatu ahal izateko ahal zuen guztia egiteko eskatu zioten Angela Murillo epaileari. Bestelakoan, Egiari Zor Fundazioak azken 10 egunetan Espainiako estatuaren biktimek jasan dituzten irainak eta humilazioak salatu zituen atzo Donostian. Fundazioak gainera biktimen sufrimenduaren erantzule izandakoei eskatu zien egindako kaltea aitortzeko. Eguerdian, gurean egon da Pilar Garaialde estatu terrorismoak hildako Pablo Garaialdaren alaba eta Egiari Zor Fundazioko kidea eta erantzukizun falta deituratu egin du. Egia da, 10 egun hauetakoak azpimarratu genituela atzoko agerraldian, ez da? Baina atzetiken eta aspaldi datorren zerbait da. Badirudi edo bada, indarkeria neurtzeko garaian, segundan nondi datorrena den bi makil edo bi modu erabiltzen dira, ez da? Eta adibide bezala jarri genezake adibidez, orain dela hilabete bat edo esare herritarrak martxan jarri zuenen bizi guztirako kartzeleratzen aurkako kanpaina bat, hori nola kriminalizatu zen, ez da, eta zenbait sektore politikok nola ultraeskuindarren argudioak bere egin eta kanpaina hortan parte hartu zuen. Eta beste alde ikusten dugu, estatu terrorismoaren indarkeria esplizitu goratzen denean, sektore politiko instituzional horiek nola isildu egiten diren erabat, ezta? Eta
gainera gertatzen da, deklarazio horien aurrean isiltzen direnean, nolabite, estatuaren indarkeria legitimatzen ari direla. Bestalde, Auzitegi Nazionalak euskal presoen gradu progresioei edota kaleratze baimenei jartzen dizkien oztopoen berri eman dute foro sozialak eta behatokiak Gasteizko legebiltzarrean. Foro sozialaren izenean hitz egin duen Teresa Todakena buruz, pozgarria da ikustea urruntzea eta gainerako salbuespen politikak gainditzeko urratzak eman dituela gobernu espainolak eta urratzak egin dituztela presoek ere, baina aldi berean kezkagarria den joera agertu da Auzitegi Nazionalean. Izan ere, 3. gradua eskuratzeko edota kalera ateratzen hasteko orduan bidea itxita aurkitzen dute. 3 instantzien jarrera da honakoa, fiskaltza, zigor arloko aretoa eta espetxe zaintzako epaitegiarena. Euskal gatazkatik bueltan ekonomiari helduko diogu orain. Beatriz Artolazabal sailburuak Europako funtsen eskualdatzea sinatu du Jone Belarra gizarte eskubideen eta 2030 agendaren ministroarekin. Hitzarmenak 116 milioi euroko ekarpena jasotzen du 3 urtean gizarte politikekin lotutako 17 proiektu garatzeko. Eusko Jaurlaritzak berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailaren bidez bultzatutako gizarte politikek 116 milioi euro jaso dituzte berreskuratze eta erresilentziarako mekanismotik datozen Europako funtsetatik. Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren arteko akordio hori erakundeen arteko lankidetza lanaren emaitza da. Akordioa gaur goizean sinatu da Eusko Jaurlaritzak Gasteizen duen egoitzan, eta bertan izan dira Jone Belarra Espainiako gobernuko gizarte eskubideen eta agendaren ministroa eta Beatriz Artolazabal sailburua. Diru horrekin 17 proiektutan indartu ahal izan dira ekintzak datozen 3 urteetan. Eraldaketa digitalari, eraldaketa soziosanitarioari eta demografikoari lotutako 17 proiektu dira. Hitzarmena sinatu ondoren gaineratu du 17 proiektu horiek ikerketa, garapen eta berrikuntza estrategiaren barruan daudela. Estrategia horretan prospekzioa, ikerketa, prestakuntza, ikaskuntza eta berrikuntza sartzen dira, sektore publikoa, pribatua, soziala eta unibertsitatekoa barne. Sailburua pozik agertu da Aldundien, Eudelen eta sailaren arteko lankidetzarekin. Berreskuratze eta erresilientzia mekanismorako proiektuen euskal proposamena Eusko Jaurlaritzak egin zuen, 3 foru aldundiekin eta Eudelekin koordinatuta. Ildo horretan aitortu du injekzio ekonomikoak aurrerapen handia ekarriko duela gizarte eta osasun zeinketen arloko trantsizio politikan, zaintzarako tokiko ekosistemak bultzatuz. Bestaldetik, asteburu honetan ekingo zaio klima larrialdiari aurre egiteko COP26 goi bilerari. 25.000 pertsona ingurua aurreikusten dira eta Eusko Jaurlaritza ere bertan izango da. Nazio Batuek bultzatutako ingurumen klimatikoaren aldeko aliantza osatzen duten mundu osoko 22 eskualdeetako bat izanik. Datorren igandean hasiko da Glasgown klima larrialdiari aurre egiteko COP26 izenaz ezagutzen den Nazio Batuen urteko goi bilera. Honako honetan 25.000 pertsona inguru espero dira, politikariak, zientzialariak, gizarte zibilak, kazetariak eta industria ordezkariak besteak beste. Alou Sharma COP26ko presidentak azaldu du helburu nagusitza dutela igoera termikoa 1,5 gradutara mugatzea, eta horretarako datu zientifikoek adierazitakoaren arabera atmosferatik ateratzen dena baino karbono gutxiago ekoitzi beharko dela. Hain justu 2050 urtean 0 emisio neto lortzeko helburua dute. Bestalde, klima aldaketak gehien eragiten dien komunitateak eta habit naturalak babesteko egokitza da asmoa. Testu inguru honetan Arantxa Tapiak Euskadiko Net Zero Superindustria klusterra aurkeztu du. Ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburuak adierazi duenez, hori izango da lehen urratsa Euskal Industriak munduko ekonomia foroarekin 2050 urterako 0 emisio garbi izateko duen konpromisoa betetzeko. Azaroak 3 aurkeztuko da ekimena eta 4ean Euskadik sinatuko du eta izango da mundu mailan World Economic Forumek martxan jarri duen ekimen global baten parte.
Ekimen honekin Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako industriaren deskarbonizazioaren aitzindari bihurtu nahi du Jaurlaritzak. Esan genezake Euskadin isurtzen den guztiaren 46% gutxi gorabehera industriatik datorrela. Eta hori deusestea, hori jaistea izugarrizko erronka dugula eta horretarako pres gaude momentu honetan. Klima larrialdiari aurre egiteko bide horretan bestalde Jaurlaritzak argi berdea eman dio 2021-2024 aldirako energia trantsizioaren eta klima aldaketaren planari eta 3 helburutan oinarritu dute. Berotegi efektuko gasen isurketa 30% murriztea du helburuetako bat. Bestalde batetikan energia berriztagarrien kuota azken energia kontsumoaren 20% izatea lortu nahi da eta Euskal Lurraldeak klima aldaketaren aurrean duen erresilientzia garatzea, ziurtatzea eta gaur egungoa baino handiagoa izatea. Plana Euskal Autonomia Erkidegoko energia trantsizioari eta klima aldaketari buruzko lehen legeari buruzko aurrekaria da. Lege hori tramitatze prozesuan dago gaur egun eta horren bidez Eusko Jaurlaritzak Europak ezarritako helburuak bete eta arau horietara egokitzen den lehenengo eskualdeen artean kokatu nahi du. Eta kulturari helduta Bilboko udalak eta Bilboko euskaltegi zareak aurrera eramaten duten Darabilbo egitasmoan jarriko dugu arreta. Bilboko aisialdia euskaraz izan dadien sortu zen proiektua eta gaur kosmetika sendabelarrekin tailerra antolatu egin dute. Aitor Arkoteri Darabilbo programako arduradunak azaroko agendaren berri eman digu, entzun dezagun. Euskara sustatzea helburu Bilboko udalak eta Bilboko euskaltegi zareak aurrera eramaten dute Darabilbo egitasmoa, Bilboko aisialdia euskaraz. 2013an martxan jarri zuten agenda eta 11 ekintza zein tailer antolatu dituztela azaldu du Aitor Arkoteri Darabilbo programako arduradunak. Eta urte hauetan egin ditugu milaka gauza. Hilabetero euskarazko aisialdiak bere lekua du Bilbon, batik bat museo bizita gidatuak, dastaketak, gozogintza, dantza, irrintzi eta nutrizio tailerrak. Hala, Darabilboko arduradunak nabarmendu du agenda guztia euskaraz eta doan dela. Euskaraz eta doan, hori behita azpimarratzen duguna, bai, importantea dela. Da, jendeak izena ematen du eta hor alde batetik aukerak ematen ditugu euskaraz eta elkarra eraginean aritzeko talde txikietan, eta bestetik ere hortan dabilen jendea bebai bultzatzen dugu euskaraz produktu batzuk ateratzera, ez? Lehenengo eta behin Darabilborako, baina hortik kanpo ere aritzeko. Berbalagun taldeko lagunek eta euskaltegitako ikasleek parte hartzen dute tailerretan, baina arduradunak azaleratu duenez edonork eman dezake izena. Baina tailerrek elkar eragina dute ardatz eta horregatik euskaraz komunikatzeko gaitasuna izan behar dute parte hartzaileek. Printzipioz, bilbotarra bazara eta printzipioz euskaraz komunikatzeko gaitasuna duen jendearentzat izaten da, ez? Gero malgutasuna izaten dugu batzuetan. Eragilezkoak direnez, behar da maila minimo bat. Maila minimo hori komunikatzeko gaitasuna B bat esaten dugu dala. Gainera tailerrak Bilboko auzo gehienetan egiten dira. Eta saiatzen gara, eta nik uste dut lortzen ari garela, Bilboko auzo guztietan egitea. Halaber Bilbotarrek tailerrak emateko zein proposatzeko aukera ere badute. Buruatzen baiatzu, zozer egin daitekela zure auzoan. Badukazu jende bat, guk antolatzen dugu. Eta guk, ikusiko ditugu ze baldintza duen, baina oso zaila litzateke ez egitea. Azaroan agenda zabala izango du Darabilbok bizitza soziala eta elikadura osasuntsua eta kosmetika sendabelarrekin tailerrak besteak beste, baina museo bizita gidatuak ere antolatuko dira. Gero, baditugu bi bizita gidatuak bi egun desberdinetan, Idoia Monton margolariak aurkeztu berri du Rekalde Aretoan. Gero, Bilboko Arte Ederren Museoan orain obretan hasiko dira, baina esan digute, egingo digutela erakusketa berezi bat, hor beraiek duten bilduma ikusteko. Gainera, hilaren amaieran ardo bereziak ezagutzeko aukera egongo da. Arabar Errioxako altxor eskutuak izeneko bat, biran egingo dugu, eta izango da hor ardau bereziak deskubritzeko aukera izango da. Eta dana, euskaraz, eta doan. Honaino gaurko albiztegia orain solasaldia.
Kaixo berriro hemen gaude beste behin Zorazaldian gaurkoan, Eneko eta Karmelorekin ongitorri eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta ondo ikusten baduzue lehenengo gaiari ekingo diogu. Gau beltza edo arimen gaua urriaren 31-aren bueltan ospatzen da Euskal Herrian, baina hainbat urtetik ona Ameriketako Estatu Batuetatik hartu izan dugu Halloween deiturikoa ospatzeko ohitura. Hollywood instituzioek hori internazionalizatu eta fenomeno globala bihurtzea lortu dute. Importatutako kultura deitzen diote, zergatik egiten dugu hau? Aibez, Karmelo, hasteko. Zergatik egiten dugu hau, galdera hona da. Bueno, nik uste honen inguruan egon dela, ni bentsat ezagutu dut, ez da, hemen Euskal Herrian bestelako kultura bat, baina egia esan oso aurrerakoia esango nuke, nahiko atzerakoia zen da, nahiko beldurgarria esango nuke. Tradizio katolikoak hemen Euskal Herrian bazuen arimen gaua eta santo guztien eguna eta bar, baina hor garatzen zuen Elizak, batez ere Eliza katolikoa, garatzen zuen estiloa oso iluna zen eta batez ere beldurra sortzekoa. Hau da, heriotzaren inguruan beldurra eta elementu eskorrak garatzen ziren, batez ere aurren inguruan eta nagusien inguruan ere bai, ez da, beldurra talako kultura hori zegoen, da heriotza bera beldurgarri bezala presentatu izan da. Nik uste horren parean edo horren aurka, Halloween honek badu zerbait positiboa behintzat, zentzu ludikoa ematen dio. Nik uste jatorrian badirudi tradizio zelta batetik datorrela, eta jatorrian zentzu ludiko hori zeukal, ez da, udaren amaiera eta ustarekin lotuta, eta nekazal giroko kulturatan. Alde hori hona da, alde oso eskorra eta negatiboa da, importatua da, eta gainera konsumista, erabat konsumista, eta mozorra beraiek ere jendeak orain erosi egiten ditu, lehen sortu egiten genituen. Sormenaren kontrakoa da, nik uste importatua eta nahiko foraneoa, zentzu batean, kulturaldetik, eta gero oso konsumismoa erabat bultzatzen du, eta nik uste elemento negatiboa direla biek. Bai, beralde honak eta beralde txarrak ditu, no? Egia da, arimen gaua Euskal Herrian existitu indala, eta hor ditugu antzinetako istorioak, 20. mendearen amaieran eta hasieran barkatu emoten zana. Egia da gaur egungoa oso desberdina dela, bere edukian eta bere zentzu konsumismoan, konsumistan. Baina ez berritu ala hil, ezta? Heltzen zaigun festa bat izan da, beti ospatu duguna modu oso lugurre eta triste batean sementerioetara joaten, orain, buelta emon zaio, jendea batzen da, jendeak festak egiten ditu, ondo pasatzen dau, ondo, importatu dugu. Ja, heldu zaigu, hori emanda dago. Nola egingo dugu buelta batek moteko eta geuria egiteko, komunidadea sortzeko horren inguruan. Beste festa asko ere importatuak dira eta ez da zer gertatzen. Kontua da, nola kendu puntu kapitalista, kontsumista eta esplotatzaile hori eta emon logika komunitario bat. Hor dago gakoa, eta gainera Euskal Herrian nola egin hori izatea festa herrikoia bat, beste baskok bezala, festa euskaldunat eta euskaradun bat, eta bar, nik uste dut aukera polita dekogula Halloweenarekin. Eta hori bultzatzeko edo buelta bat emoteko horri, zuk esan duzu, berritu edo hil, esaten dela. Baina buelta bat emoteko horri, hau da, pixkat gaude sarma hori berrazkuratzeko, zurrein dezakegu. Nik uste, eneko dion bezala, berria da, eta berritu ere egin daiteke egia da. Baina gure tradizioetik ere, dana ez da iluna eta negatibo izan. Eliza Katolikoaren eragin ideologikoa bai izan da iluna, ez? Baina gero, ni gogoratzen naiz hemen, egon dira bestelako tradizio batzuk ere, esate baterako aur ginela eta jokatzen zen, da nik uste nahiko edatua zela gainera, zentzu ludikoa ematea honi guztiari, ez da? Eta, bueno, zentzu ludiko hori berreskura diteke nik uste dut, gero mozorroak oso gauza sortzailea zen, jendeak sortu egiten zituen mozorroak, ez orain bezala filmetan da Hollywoodek markatzen dituen ereduak joan da erosi, da garesti erosi gainera, ikusten dudanagatik. Hori alda daiteke, nik uste dut egia dela, elementu baikorrak har daitezke, eta ez daki gainera zergatik ideologia ilunekin lotu behar den. Nik uste
agian hor ere aspaldi egiten zen bezala, urtearen zikloekin lotu daiteke, udaren amaiera, neguaren hasiera, zentzu baikorrean, Euskal Herrian badaude tradizio batzuk horri lotuta positiboa direnak, eta nik uste, egia da, jai batzuk sortu dira, hemen Bilbon aste nagusia sortu egin genuen, ez da? Eta zergaitik ez sortu, honen inguruan jai propio batzuk hemen sustraituak eta baikorrak. Nik uste badirela bai tradizio katoliko ilunetik gainditzekoa, eta bai Halloween hiperamerikar horretatik ere gainditzeko elementua badaude, eta konsumo gehiagizko konsumismoa ere bai. Baina egin daiteke bir sortu, da berrasmatu egin daiteke, segaitik ez. Horra, adibidez bat izan alda, Bilboko konpartzek aratuztekin egindakoa. Aratuzteak izan dira festa batzuk oso tipikoak izan direnak, momentu baten joan ziren globalizazioaren eta kapitalaren fluxuak jarraitua, kontsumismo purura eta beste festa bat izatera, eta zer egin zuten? Buelta bat emon. Zentzuk izan dira, Bilbon egon diren figurak, mitologia guztia horren inguruan. Hori berreskuratu, horri buelta bat emon, hori berriz edatu. Hemen harimen gau izan dugu, ezta? Nola berreskuratu alditugu harimen gaueko hainbat gako, hainbat kontu eta benetako geure festa bat sortu. Eta gero, beste kontu bat, niri tokatu zitzaidan Ipar Amerikan bizitzea Halloween batzuk. Oso kontu interesgarria da, eta egia da kontsumoa eta kontsumismoa eta erosketak dozera leku guztietatik. Baina baita ere, parte herrikoi eta komunitario bat izan aldute. Jendea batzen da, jendeak auzoak, ez bakarrik etxeak, baizik eta auzoak epaintzen ditu, jendea ataratzen da kalera, desfile autonomoak auzo desberdinetan sortzen dira. Horrelako gauzak politak esan aldia, eta gainera geurean, nun herri txikiak, herri ertainak, auzoak ditugun, horrelako gauzak ez beste festa bat izateko gure egutegian, baizik eta, aukera gisa jendea berriz kalean aurkitzeko, esan leike. Gainera, nik uste jaiak azken finean zer dira edo zein da hor sakonean daukaten izaera, bizipen kolektiboa dira. Da hemen bizipen kolektiboak oso beharrezkoa eta komenigarria dira, ez da, orain zoritzarreko pandemia honetan ikusi dugu nolako premia daukagun, askotan kolektibidadean gauza bizitzeko eta ospatzeko, orduan, bizipen kolektibo hori gure nortasunaren parte bihur daiteke. Ez dugu zergaitik inportatu behar nortasun atzerriko bat. Nik uste geure nortasuna potentziatzeko aukerak izaten direla jaiak, hori hemen aste nagusian zaindu zen, mari jaia, talako elementuekin, eta nik uste hori egin beharko genukena iaia ari gara proiektu bat bai gaineratzen, baina egia da. Nik uste urtaro aldaketari lotuta, neguaren elementu eskorrak gainditzeko, orain jendeak asteburu hau lotzen du gehiago ordu aldaketarekin, dalako historiakin, eguna laburtu egiten da arratzaldeetan, luza dezagun apur bat, gauean ez da, baina gauari zentzu ludiko emanez, nik uste posiblea dela bir sortzea geure jaia. Eta Ameriketatik Europara goaz. Europako justiziak egunean 1.000.000 euroko izuna esarri dio Poloniari. Historikoki izunarik altuena. Kontua da uztailean Europako Justizia Auzitegiak agindu ziola Varsoviari behin-behinean eten zezala Poloniako Auzitegi Goreneko Diziplina Batzordea, baina hark ez zuen agindua bete. Hemendik aurrera eta informazio hau kontutan hartuta, Polonia arazo bat izango da Europarentzat? Bai, Polonia arazo bat izango da eta bada Europarentzat, Europar Batasunarentzat eta Europarentzat. Poloniako estatua eta bere elite reakzionarioak, guztiz reakzionarioak dira, arazoa da ere Poloniarrentzat eta Poloniarren parte oso handiarrentzat, emakumeentzat, mugimendu eta pertsona LGTBI-entzat, hau bi logikan ulertu behar da. Alde batetik, nazioarteko mailan dekon tentzionamendua, Europar Batasunaren zilegitasuna beti egon bada kolokan, momentu honetan, are koloka handiagoan kokatu du Brexitak, aurreko krisiaren kudeaketaz, orain danok hitz egiten dugu oso ondo Angela Merkelen inguruan, baina ezin dugu ahaztu zer gertatu zen orain dela 10 urte eta nolako ibilbidea egon da hor Europar Batasunan be.
Eta hor, arazo bat bezala ulertu behar da. Baina baita ere, eta ere oso importantea da, igual hau baino importanteagoa, zer nolako harremanak daukaten eskumako alderdiak, gogoratu behar dugu ez daudela eskerrako alderdirik Poloniako parlamentuan, zer nolako harrema daukaten Poloniako eskumak haien artean. Ze hau guztiz performatiboa da. Barne politikari begira egiten diren pausuak dira. Ez hainbeste Europarekiko zera debatearen inguruan. Bai, nik uste ikuspegi apur bat luzeago hartuta. Polonia izan da nazio bat edo herrialde bat sorte txarra izan duela historian zehar, ez da. Nik uste nabarmen hori ere gertatzen da kasu batzutan. Sorte txar hori izugarri txarra izan zen, gogoratzen duzuen ez Bigarren Mundu Gerran, nazien menpe gelditu zirenean, da egundoko triskantzak egin zituzten Varsovian bertan, juduen kontra, komunisten kontra, eta oroar diozu ez dagoela eskerrik, zergatik ez dago eskerrik, benetan txikitu egin zuten Polonia urte horietan, ez da, eta, bueno, Varsovia, Krakovia, eta desagertarazi egin arte, gero Sobiet Batasunaren influenziaren menpe gelditu zen, eta justu Sobiet Batasuna kraskatu zenean, da erori zenean sistema osoa, gogoratuko duzue, egundoko konspirazioak egon ziren, batez ere Eliza Katolikoaren jerarkiaren aldetik gogoratu Goiztila eta hori guztia, ez da? Eta hor, benetako nazional-katolizismo moduko bat bultzatu zen Polonian, eta horrek noski jite ideologiko eta politiko bat eman zion nazio gizajo horri, ez da? Eta nik uste oraindik ere horren menpe dagoela, oso berandu sartu zen Europar Batasunean, 2004an sartu zen, nahiko berandu, eta nik uste batez ere Orban horiek guztiak tindaturik. Ordan ezagutu behar da Poloniaren historia ulertzeko ze gertatzen den oso botere ilunak dabiltza hor jokatzen, ez da? Da nik uste, bueno, Parlamentu Europarrak egin du alegin bat, nik uste dut hor maigaina jartzeko hori, komisioak eta ez zuten nahi, biztan da, oso jarrea defensiba zeukaten, parlamentua berak eragindutan iposte naiz, eragin duelako kasua maigainan ipintzen, eta, bueno, nik uste balore positiboak garatzen badira, eta behartu egiten bada Poloniako inteligentzia beltz hori guzti hori jarrera saldatzen, gauza positiboa izan daiteke, hau da, kasu konkretu honetan, Europar Batasunaren eragina izan daiteke positiboa. Baina ez dut uste zigor ekonomikoekin ezer lortuko denik. Eragin ideologiko politiko positiboa beharko genuke lortu Poloniako gizartean, eta daukan manto ilun hori, Vatikanotik hasita eta botere ilun horiek eragin izan dutena salbatu. Inkluso langile mugimendua ere pentsasa zuen nolako karakterizazioa zeukan bere garaian, ez da, gogoratzen duzue Solidarnosc eta hori guztia, batez ere zerbait bazen mugimendu antikomunista bazen. Harrigarria da, ez da, langile mugimendu bat alako jite antikomunista eta erreakzionario batekin indartzea herrialde batean. Bueno, historia markatu egiten du, da zoritzarrez Polonia nahiko markatuta dago oraindik orain bere historia horregatik, ez da. Nik uste dut, Carmelok gakoetako bat eman dauela, eta da nazionalkatolizismoa. Baina guztiz, goitik behera katolizismoaren pisua Europako ekialdean gero eta handiagoa, ez katolizismoa igual bere jarrera zuzenean, baizik eta baina katolizismoaren logika reakzionario eta atzerakoi hori, antikomunismoaz lotuta, antikomunismoarekin lotuta kasu honetan, Poloniaren kasua oso kasu berezia eta partikularra da, Hungriarekin batera, ezin dugu ahaztu nola dauden bi herrialde hauek. Gaur irakurtzen duen, Poloniak bilatzen dauela Europako ejertzitorik armadarik handiena sortzea. Zertarako nahi du Poloniak armadarik handiena sortzea. Gudatan sartzeko misioak egiteko ez, da nazionalkatolizismo logiko horretan markatzeko bere boterea, bere zilegitasuna euren herrikidei begira, ez beste inora begira. Baizik eta behitu, nazio benetan prospera gara, ze armada erraldia dekogu eta ganera Europar Batasunaren aurrean ez gara kikiltzen. Eta zentzu horretan, nik uste dut,
Polonia nahiko eros egon daitekela. Milioi bat, edo zenbat milioi egunen? Milioi bat egunero. Hori ez da dirua. Estatu batentzat hori ez da dirua. Broma bat da. Ez du ezen suposatzen. Hori dela esan dute, Baina performazio horretan. Baina gauza bat esango dute Europar Batasunekin. Europar Batasunentzat eta bereziki Europar Parlamentuan dauden hainbat alderdienentzat horrelako debateak eta horrelako kontuak egoten izan behin ez dute esango positiboa denik, baina nolabait haien burua ere zilegitzat altzen dute horrelako enemigo komun bat izan da. Ez, orain arazoa da Polonia homofoba dela eta Poloniak erabakitzen dauela ez dakizen bat. Baina hori azkenean bilatzen dauena da, argumento progresista bat Europa progreso horrekin lotzeko. Beraz, Europaren arazo bat izango da, Polonia polexit bat egongo da, benetan, horretaz ari gara, Britainiarren kasua ikusita ez dut uste oso urrun helduko denik hau. Hori izan galdera, zuen ustez Polonia Europatik kanpo gelditzeko arriskuan dauen, edo ez? Bueno, nik uste arriskua Poloniaren baino gehiago Europar Batasunaren beraren arriskua da une honetan. Esan edut, Polonia izan daiteke sintoma txiki bat edo zein kasotan. Sintoma larriagoak ditu Europar Batasunak eta larriena zalantzari gabe Britania Handia eta berezik izan zen, ezta? Nik uste hortik ez duela bururik altzatu, nolabait esan, eta horrek markatu duela behar bada itzulerari gabeko bide bat, Europar Batasuna nian bertan izan nintzen parlamentuan da ikusi nuen, bere momentu konkretu batean proiektu bazenean konstituzio batu bat egiteko, gora zazue ez da, bena berriro Maastrichtetik aurrera eta Lisboara ailegatu arte egin ziren konstituzio proiektuak eta eta federazio bat sortzeko Europar Batasunean, hau da, gora kasi joan, eta inori ezaio garai hartan ez izaion buruti pasatzen Europar Batasunetik norbaitek irtera eskatzea. Alderantziz, estatu asko eta asko ari ziren atera deitzen eta gero Sobiet Batasuna erori zenean are gehiago. Ez da, atera deitzen sartzeko klubean. Claro, hori aldatu da, joera hori aldatu egin da. Eta aldatu da gainera modu oso larrian sortzailetariko bat, Britania Handia, atera egin da. Hori pentsa ezina zen orduan, duela urte batzuk. Kontuan hartu behar dugu, merkatu bakarra sortu aurretik, Europar Batasunen aldeko lehenengo aldarria esango nuke Winston Churchillek egin zuela, Bigarren Mundu Gerraren ondoren. Bere izan zen Europa Batua aldarrikatu zuena diskurso celebre famatu batzutan, eta gainera, Bigarren Mundu Gerra amaitu aurretik horren premia zegoen, ez bakarrik ekonomikoa batez ere, premia politikoa zegoen Europa Batua lortzeko, eta Hirugarren Mundu Gerra gerta ez edimentzat Europan, ez da? Eta, klaro, alako bazkide importante, hain importante bat, joatea Europar Batasunetik egundoko hori bai izan dela trauma estruktural bat eta arazo estruktural bat. Poloniarena horren alban anekdota bada. Europak edo Europar Batasunak bere burua beraurkitu egin behar du. Oso argi dago hori. Eta arazo larria ditu horretarako. Eta une honetan ez dago proiekturik. Nik esango nuke Europar Batasunerako proiektu definiturik ez dagoela, eta hori da daukan arazo nagusia. Orduan, Polonia txikeak sortuko zaizkio baina berriro. Beste arazo larria dituen bezala, etorkinekiko daukan egoera esate baterako, ez da? Orduan, benetako arazoa hor dago, nik uste dut. Ni nahiko ados nago Carmenok esan dakoarekin. Arazoz da Polonia, eta Polonia joate arazoa da Europar Batasuna eta bere etorkizuna. Ja da, batzuk ikusten zuten etorkizuna Turkiatik etorri alzala, ikusi dugu Turkiarrek horretaz astu direla, Brexitaren egia da, hor beste logika eta beste dinamika batzuk jokatu dutela eta Britainiaren txubinismoa eta irla bat izatearena horrelako gauzak ere eragin handia izan dute, baina ikusten badugu Poloniaren kasua, ikusten badugu Hungariaren kasua eta bar, nik uste dut datorrera azken 10 urtetan precisamente egondako evoluzioaren ondorioz. Europar Batasuna izan da gitzi batzuen klub bat. Eta besteek atea jotzen zuten, saltu ziren bigarren mailako jokalari gisa.
Eta hori, horan da. Eta orain ganera, UK joan dela, geratu dira Alemania, Frantzia danok dakigu, Frantziaren dekadentzazken 60 urtetan maitasun guztiarekin, baina Frantziaren dekadentzia azken mendean evidentea da. Alemaniak gora egiten du eta izango da Europaren protagonista absolutua. Eta alboan izango ditu sozioak eta gero gitzi batzuk horren kontra. Batzutan izan da, noizbait izan da UK, beste batzutan Grezia, Italia eta Espainia, eta orain izango da ekialdea. Baina arazoa strukturala da. Uste dut programanetan gehien esaten dudan hitza hori da, arazo strukturala da, baina benetan ez dalako pentsetan hemendik 5 urtetara zer egingo dan. Ni oso gaztean nintzanean, gogoratzen dut, nire bizitzaren lehenengo 15 urtetan, ez dakit zenbatetan entzun nun, 12 urtetan, konstituzioa, Maastricht, federalismoa, eta nun dago hori? Orain askoz jota entzuten da, zeozer, magufada batzuk, segurtasun komunaren inguruan, baina hori da, bakoitzak ez duen, armada bat mantentzea, garestia dalako, ez diogu gure eguzurik esango gure buruari. Ez dau proiekturik. Ez da, dudak ditutea noizbait egon dan proiektu bat, edo proiektuak egon diren eta proiektu horiek haien artean komplementagarriak izan diren, hori Carmenok seguro lehenengo pertsonan bizi izan dauela, baina momentu honetan ez dau epertainean ez dau ibilbiderik, eta hori kontuan izan da zindan egoera geopolitikoa, ostras, komplikatu da. Gauza bat esan egobatu behar dugu, beste integrazio eredu batzuk, Amerika Latinan eta porrot egin dute, edo krisian daude ere, krisi horiek ona etorri behar ziren, interesak azkenean ez dira konpartituak, dira oso estatalak, oso nazionalak. Hona heldu da, heldu behar zelako, ez egoelako Europar Batasuna prest, eta Polonia da. Eta Hungaria da, eta ekialde da, eta Espainia da, Portugal da, hemen, quien corta el bakalau, badakigu danok zeintzuk diren, eta horren batutan ibiliko gara. Bai, egonda, garai batean galdera egiten zenuen. Garai batean, bai, zegoen nik esango nuke Europar Batasuna goraka zetorren proiektua zen, eta zenbakitan ere ikusi da, ez da, 12 izatetik, alako batean, 28 izatera llegatu zen, eta faktore batzuk, exogenoak izan ziren, Sobiet Batasunaren erorketa eta imperioaren erorketa batetik, baina bestetik barrutik ere bultzatzen zen zentzu horretan. Da, merkatu bakarra izatetik, esate baterako, Delors proiektua, ez da, Delors izan zen oso indartzu bultzatu zuena adibidez, federazioruntz, hau da, Europa Federal bateruntz, eta hori proiektu politikoa zen. Proiektu politiko eta konstituzionala zen, hori hortik zijoan, ez da. Bueno, gero gertatu den guztia, orain ikusten ari garena, orain kuestionatua dago, proiektu hori, noski, geldiarazita dago, nik esango nuke. Estatu batuek ere jokatu zuten, paper estrategiko bat ahultzeko, nik uste kanpotik ere saio bereziak egin direla Europa ahultzeko, eta biztanda Britania Handiaren politika batez ere konservadorekin estatu batuen kuina bat izan dela. Europar Batasuna ahultzeko, hori nabarmena da, eta lortu dute ahultzea. Da une honetan ez dauka, kontraditorioa da, nik esan duzu mazala, tokatu zitzean egotea, barrutik egotea, eta Europar Batasuna balio batzuk oso positiboak izan ditu, eta baditu oraindik, beste sistema juridiko, sistema demokratikoaren antolaketan, bueno, hemen nabarmena da, Kataluniaren kasuan ikusten baduzu nabarmena da, ez da, ze efekto baikorra daukan Europar Batasuna berak eta gero estatu konkretu batzuk, Belgika, Alemania eta Italia azken aldian, Suiza eta bar, ez da, ze efekto positibo daukaten. Gero, Europa lotu izan da ere balore horiei eta batzutan instituzio konkretu batzuei, nazio batuen erakundea edo Europako Kontseilua, ez da, kontuz jentean nastu egiten du, ez da Europar Batasuna, Europako Kontseilua beste gauza bada, Bigarren Mundu Gerran sortua, eta Europako Kontseilua sortutako epaitegiak, esate baterako, giza eskubideen epaitegia,
horrek faktore positiboak izan ditu, eta oraindik orain baditu, ez da, Poloniaren krisiaren azpian ere hori badago. Baina proiektu bezala egia da Delorsek nolabait ordezkatzen zuen proiektu hori baztertua izan zen, nik uste etzai asko zituen kanpoan da batzuk barruan, eta horrek geldiarazi egin du proiektua, eta une honetan interrogazioa da. Egia esan interrogazioa da, eta gu geuk ere sakonago aztertu beharko genuke, uste dut kasu gutxi egiten diogula krisi horri. Aztertu beharko genuke sakonago ze jarrera hartu hortik, ze posiblea da esate batera zergatik ez pentsatzea federazio bat, baina ez estatuen federazio bezala. Baizik eta guk asko eta aspalditik diot hemengo korronte batek, ez da? Ezker abertzalei lotua, eta oro har ezkerreko eta abertzalei lotutako korronto batek behin da berriro planteatu du, da nik uste ez dela erabate utopia bat, herrien Europa bat, hau da, nazioen Europa bat planteatzea, zergatik ez da? Egitura, bueno, politiko instituzional egoki batekin. Egia da, nazio asko gaudela hemen estatuekin diskonforme eta, bueno, balizko Europa desberdin batean, akaso akomodo errezago lortuko genukena. Proiektuik hor daude, nik uste aztertu beharko genituzkela guk ere sakonago. Tentatzioa daukat Europar Batasunaren inguruan filosofikoki gehiago hitz egiteko ikuspuntu oso askoz eskorrago batetik segurenik, baina hitz egiten duzu utopiaren inguruan, baina tentsio bat dago eta utopiarentzat zarrera doana. Da utopia eta distopiaren aurka. Eta nik uste dut Polonia dela distopia oso beldurgarri bat. Ikusi duguna ere Orbanekin aipatu dugu ekialdean, ikusi duguna gaur bertan Italiako senatuan zer gertatu dan LGTBI pertsonen eskubideen inguruan, ikusten duguna Frantzian hurrengo hauteskundetan eta nola eskumako populista, ultraeskumako populistak hor daudela jada Marine Le Penen gainetik, nik uste dut distopia, utopia tentzionaren horretan, tamalez, emoten dago distopiara guazela. Distopia dimensio horretan globala da. Bai, guzti. Hori da. Orduan, problema da, nola joka dezakegun, zentzu positiboan, bueno, zonalde batzutan, de Europa azken finean zonalde bada, distopia globala da. Eta evidentea da gainera, hau da, hori hola da, ez da, irten zaitez Europar Batasunetik eta ikusi. Ze korrontea dauden, orduan hori da arazoa, hori ja ez gara sartuko orain sakoneko debate horietan, baina hor dago, bai, distopia globala da. Igual leheneko azkeneko erantzuteko edo? Horretaz, esango nun, Europar Batasunak etorkizuna izango du, baldin eta distopia horren aurka eraikitzen dan. Eta nik uste dut, hori Europar Parlamentuak oso ondo ulertu duela, baina Europar Batasunaren beste engranaje guztiak, eta azkenean, Europa da estatuen Europa. Ezin dugu engainatu gure buriri, momentu honetan, holan da. Estatuak jausten direnean, mugitzen direnean, horra mugituko da Europar Batasuna. Beldurrarekin esaten da. Baina berriro goaz mundu mailan gertatzen da. Nazio batuen erakundea zer da? Estatuen erakunde bat. Bai. Eta estatuen artean konparatzen hasten bagara, hor sartzen gara bete-betean distopia globalean, hori hola da. Bueno, hor dago debatea. Honekin amaitutzat emango dugu solazaldia, mila esker etortzeagatik, mila eskerreneko, mila esker Carmelo, eta hurrengo astean ikusiko dugu elkar, zuek gogoratu, asteartean bueltan egongo garela arratsaldeko 9:00 laurden gutxitan hemen gakoak saioan. Mila esker eta gabon.
Malabarismoak egin behar badituzu bizitza pertsonala, familia eta lana bateratzeko, Kontzilia. Langilei eta enpresei zuzendutako webguneak, kontziliazio erantzunkidea lortzen